Zuzena al da Plancke garatutako gorputz beltzaren erradiantziaren adierazpena. Hau da erradiantziaren, bueno, Plancken urbilketan, lortutako erradiantziaren adierazpena, alde batetik edo baita bestera batean adierazita, mentxe daukagu, gorputz beltzaren barruan dagoen energiaren, volumen unitateko energiaren adierazpena. Ba, bi hauen arteko aldea bakarrik konstante bat dugu. Izatez, ba, honen irudia ba, hause dugu. Bai? Eta, ba, esperimentuarekin konparatzerakoan, nahiko oso ondo bat dator, orduan ematen du, baina erantzuna, bai, zuzena omen da Plancken teoria. Hori bai, horretarako, doiketa egiteko, hemen dagoen H konstantea definitua gabe daukagu. Konstante bat daukagu, orduan doiketa egin ez, hau da esperimentuarekin konparatzerakoan, ba, ateratzen dugu, atera dezakigu zein den, ba, doiketa onena ematen duen konstante honen balioa. Eta konstante honen balioa hause dugu. Hau da Plancken konstantea. 6,626 bider amar ber minus hogeta amalau jul bider segundo. Askotan izango dugun konstantea, oso importantea izango dugun konstantea, beraz, azpimarratuko dugu eta jarriko dugu leku preferente batean jarri behar dugu. Eta izatez horrekin batera baita, buruz ikasi beharreko konstante bat dugu. Orduan, doiketa eginez, orduan, bai ematen du nahiko bat atorrela, esperimentuekin lortutako erradiantzia edo energia dintzitateren kurbarekin. Baina zen horako frogapen gehiago egin genezaken ba, ikusteko benetan bat atorrela eta zuzena dela Plancken teori hori. Guaratzen baduzue, badaukagu beste bi emaitza esperimentalak oso importanteak direnak. Alde batetik, lehenengo eta behin, Stefan Boltzmannen legea, berriro, begira, hementxe berriro agertzen zaigu Boltzmannen izena. Boltzmannen legea, zera dio, gora ezagun. Erradiantzia, gero goratuko du zer den erradiantzia, da gorputz bat, gorputz beltzaren, beltzak, azalera unitateko, igortzen duen energia, do, potentzia osoa, da konstante bat, oda Stefan Boltzmannen konstantea, esperimentalki ateratata dagoena, bider teberlau, oda dagoen adierazpena. Karo, guk hause ere, lor dezakegu, badaukagu, erradiantzia espektralaren adierazpena badugu, guk erradiantzia osoaren adierazpena lor dezakegu. Zein da erradiantzia espektrala eta erradiantzien arteko erlazioa? Oso arraza, hau dugu, beraz, erradiantzia osoa ateratzeko egin behar duguna da, erradiantzia espektrali dagokion uin luzera edo maiztasun guztietako ekarpena batu egin behar dugu, beraz, izango duguna da, erradiantzia espektralen integrala. Erradiantzia nurekiko, kasuetan nuren funtzioan dugulako, nurekiko maiztasun guztietako ekarpena dugu eta maiztasuna zerotik infinitura egin. Beraz, lortutako, Plancken teorian lortutako erradiantzia espektralen integrala egin ezkero, ba ikus dezakegu nola, hemen txaukon Stefanen, Boltzmannen, ba, legea, berreskuratzen dugula, hori seinale ona. Hori alde batetik, hori da daukagun lehenengo emaitza esperimentali dagokien. Badago beste bat, bienen legea dana. Eta bienen legea zera dugu. Jartzen badugu erradiantzia espektrala, baina kasu honetan ez maiztasunen funtzioan, baizik eta uin luzeraren funtzioan adierazita, ba kurbo honek duen maksimoa ba uin luzera batean gertatzen da eta horri dagokion maksimoaren uin luzera eta konstante bat zati T. Eta konstante horren adierazpena hemen txaukagu baita esperimentalki. Ateratzen dena da 2,898 bider amar ber minus iru milikelbi. Hala da daukagun emaitza esperimentala. Baita hause guk erradiantzia spektrala izan da, guk haure, haure, atera ezakegu. Bueno, gauza da, hau ateratzeko, hemen txaukagun erradiantzia spektrala ikusten duzuenez, uin luzearen funtzioan daukagu. Eta guk ateratako erradiantzia espektrala, emitxe daukagun bezala, ba, maiztasunaren funtzioan dago. Ze erlazio dago bi hauen artean. Bueno, lehenengo eta behin horretarako, argi uki behar dugun gauza zera dugu.
hementxe dagoen Windowsaren funtzioan daukagun erradiantzia espektrala, hau ez dala maiztasunen funtzioan daukagun erradiantzia espektralaren berdina, non maiztasunen ordez jartzen dugu Windowsaren funtzioan, oda C-sati lambda. Beraz, hau ez da hementxe daukagun hau. C-sati lambda. Beraz, hori da lehenengo eta behin argi eduki behar duguna. Orduan, zer da Windowsaren funtzioan daukagun erradiantzia espektrala? Bueno, hori aztertzeko, hori da horintxe aztertuko duguna, berriro. Guk lortu duguna adierazpena Plancken hurbilketaren bitartez, aztertzerakoan, lortutako adierazpena hause dugu. Erradiantzia espektrala, baina maiztasunen funtzioa. Gero bestaldetik, gero ba, binen teoria aztertzeko, ba, genuen edo behar dugun erradiantzia espektra, Windowsaren funtzioan dugu. Eta hori da, esan dugun bezala, hori ez da, hementxe daukaguna, non nuren funtzioan jartzen dugu C-sati lambda. Hori ez da. Orduan, zein da hementxe daukagun hau hori. Bueno, hori aztertzeko zerak da kontutan hartu duguna. Erradiantzia osoa, R-teren funtzioan izango duguna, da, ba, printzipioz, ba, maiztasunen funtzioan daukagun erradiantzia espektralen uin funtzio, edo maiztasun guztietarako batura. Beraz, hau izango, erradiantzia espektrala, de nuren funtzioan, diferentzial, no, hau izango, hori alde batetik. Gero bestaldetik, hau seba da baita erradiantzia espektrala, baina Windowsaren funtzioan, hau izango dugu ere, erradiantzia osoa, izango dugu baita, ba, Windowsaren gaineko erradiantzia espektralen batura Windowsera guztietarako, hau da, integrala, zerotik infinitora, ba, Windowsaren funtzioan daukagun erradiantzia espektrala. Bueno, hori alde batetik. Gero, hementxe daukaguna, hementxe daukaguna adierazpen honetan, egiten badugu egin genezaken aldagai aldaketa bat, eta hementxe daukagun guzti honetan, ba, nuren ordez, ba, jar dezakegu Windowsaren funtzioan. Horretarako, ondorengo aldagai aldaketa planteatuko gu. Ba, nudala C sati lambda. Bueno, hori alde batetik, baina gero, diferentzial nu ere aldatu behar dugu. Diferentzial nu dugu minus C sati lambda karratu diferentzial da. Bueno, egiten badugu aldagai aldaketa hause, geratzen zaiguna, zera dugu. Integrala, bueno, nu zero denean uin luzera infinito dugu, beraz, infinito, eta nu infinito denean uin luzera zero dugu, hau, erradiantzia espektrala, baina jarriko dugu nuren ordez, jarriko dugu nu zesati landa, beraz, te zesati landaren funtzioan, gero bestaldetik diferentzial nu jarriko dugu era honetan, beraz, kanpoaran aterako dugu c minus c eta diferentzial landa sati landa karratu. Bueno, hori alde batetik, eta hause pixka bat txukunago jarriko dugu, hemen txadagoen minusa beste hause trukatuko dugu limite hauek, eta orduan trukatzerakoan limite hauek beste minus bat geratzen zaigu, minus honekin joaten dana, beraz, hause dugu, ba, integrala zerotik infinitora, c hori, ba, barrura eramango dugu, c, r, t, c sati lambda, diferentzia lambda, sati lambda karratu. Bueno, hau da, lortu duguna, emetik hasita aldagai aldaketa bat egin ez. Baina, bestaldetik, konparatzen badugu, bi adierazpen hauek, orain bai, biak landaren funtzioan izanik, orduan bai, atera dezakegula, zein den hementxe daukagun maiztas, uin luzeraren funtzioan daukagun erradiantzia espektrala. Hau izango da berdin, hementxe daukagun honen berdina. Hau da, bienen legea aztertzeko behar dugun uin luzeraren funtzioan daukagun erradiantzia espektrala, zer esanik ez, maiztasunen funtzioan daukagun erradiantziaren funtzioan atera dezakegu, baina aldagai aldaketa egoki bat eginez. Eta daukagun adierazpena hause dugu. C sati lambda karratu, R, T, C sati lambda. Hause dugu. Beraz, era honetan, bai lortu dugula zein den uin luzeraren funtzioan daukagun erradiantzia espektrala. Eta honi dagokion kurbaren maksimoa, landa maksimoa dana, bai da
zati lana. Eta hori baita egin daiteke, hori baita frogatu egin daiteke, eta ikusi egin dezakezue, hartu, mentxe daukagun adierazpen hause, ze mentxe daukagun gauzo guztiak ezagunak ditugulako, eta ikusi zein den landaren balioa, non mentxe dagoen kurba hori maksimo egiten den. Hori ere egin dezakezue, eta hori eginez, ateratzen da, bereskuratzen da, ikusten nola, bien legea baita, betetzen dala, baldin eta Plancken teoria erabiltzen badugu. Orduan, zer da honekin lortzen duguna? Honekin ikusi duguna, ikusten ari garena da Plancken teoria benetan badatorrela, erabat badatorrela esperimentuekin. Orduan, Plancken emaitzak zuzenak dira. Eta horrek zer esan nahi du? Gogoratu egin behar ditugu zer den, honen ondorio beraz eta importanteena, nolabait, gogoratu behar dugu zein den Plancken teoria ateratzeko behar genuen holako hipotesia. Eta hipotesia zera genuen? Modu normalen energiak ez direla jarraituak, baizik eta diskretuak. Eta energiak zirela, hementxe daukagun berak egiteko hurbilketan edo hipotesian, dala konstantea N, bider Plancken konstantea non bere balioa ja atera indugun, bider maiztasuna. Hau da, berak egiteko hipotesia. Eta mentxe dagoen oraintxe daukagun edo zegoen erronka edo zegoen galdera nagusia da, erabilitako hipotesi hori zer da benetan gertatzen den gauza bat, ze hori harritzeko gauza bat zen, ze egindako esperimentuetan eta egindako azterketetan, ba, ez zen ikusten modu normalen energiak benetan diskretoak zirela. Hori bai, kontutan hartu behar da, hementxe dagoen H-ren balioa oso txikia dela, eta orduan, ba, diskretizazioa, beraz, tartea, H-bider nu izan da, beraz, hori neurgarria izateko, ba, oso zailtasunez egin alzela. Orduan, gerteziteke nolabait izkutuan egotea diskretizazio hori, eta hori bai, naiz eta ikuspegi klasiko batetik, erabat ulergaitza izan, gertaziteken hori egotea, hori hortxe egotea. Edo bestaldetik, batzuk esaten zutena da, zen, hori hipotesi hori argumentu matematikoa zala, nola esartu behar zen gauza bat, eta lako ba, trikimailu matematiko baino ezala, emaitza zuzena izateko, eta zerbait errealagoa zen beste bat, beste gauza bat, izkutatzen zuela. Hortan, hortxe zegoen, 1905an goberatza zuen, bapatea sortu zen alako ba, galdera ireki hori, eta guzti hori sortu egin zen gorputz beltzaren erradiazioa aztertzerak orduan. Zer da trikigailu matematiko bat, ala benetan modu normalek daukaten energiaren diskretizazioa. Eta modu normalek, argiarekin lutako modu normalek daukaten diskretizazio hori badute, beste gauzek ere energiaren diskretizazioa daukate, adibidez penduluen energia ere diskretoa da, naiz eta klasikokik jarraitua dala ikustea. Beraz, ikusten duzuenez, hementzen zegoen Plancken teoria itzelezko galdera irekiak zabaldu zituen. Baina, ja, behintzat, bai posibila dala ulertzea, gorputz beltzaren erradiantzia, eta horrekin batera, galdera ireki hau zabaldu utzi zuen, eta izatez ireki galdera ireki honek suposatu egin zuen beste teoria berri baten hasiera, teoria kuantikoaren hasiera.